Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen botereak azten eta azten, entrenatzen da entrenatzen, ziur nago baietz. Gaurkoan, esperimentu eder bat egingo dugu. Ziur aski zure bizitzan egin duzu, ariketa hau, baino gauza berezi batekin. Badakizu egoera berdin batean ezberdin bizitzen ditugula gauzak jende guztiak, ezta? Adibidez eskolan egiten duzuenean festa bat, adibidez inauteri festa bat edo, eskenategia berdina da, egoera berdina da, baina ziurzuk eta zure lagunek ez dezutela berdin bizitzen. Nun dago gakoa? Esango dizut edo ez? Bueno, esango dizut. Baina gero bideo aurreratu zunala hobeto ulertuko duzu. Zein da gakoa? Intentzioa eta atentzioa. Gelditu nerekin, eta ikusiko duzu, aurrera super txikiak. Gure super txikiak 3. liburuan 11. atalean Marten daude. Eta paisai eder batean aterrizatzen dute. Eta hor konturatzen dira paisai berdinean bakoitza gauza ezberdinetan fijatzen dela. Bere interesen arabera edo berdin du pentsamenduen arabera eta hori da elkarbanatzen dutena. Gure super txikiek erronka bat egingo dute. Zuk ere etxean egiten badezu konturatuko zea intentzioa eta atentzioaren superboterea nolakoa da. Hartu dilista azitxo batzuk. Ontzitxo batean jarri batzuk eta beste ontzitxo batean beste batzuk. Honi kriston atentzioa eta hitz politak eskeniko dizkiozu. Honei utziko diozu alde batea, kasorik egin gabe, edo gainera hitz itxusiak esango dizkiozu. Bai? Honei arreta eta maitasuna honei utziko jogu alde batea eta gainera hitz itxusiak eskeniko dizkiogu. Gure super txikiek ere bere zerrenda egiten dute. Landare honi esango dizkiote gauza politak. Ze polita zean, ze ondo usaitzen duzun, ederrazea, etxea pila bat apainduko duzu. Eta beste honi, alderantziz, zerrenda horretan, itxusia zea, ez dezu astea merezi, ez zaitugu maite, eta ikusiko duzu zein den emaitza. Ze ondorioetara iristen diren gure super txikiak? Ziur, zuk ere bai, jada badakizula. Hori kontatu behar dira zu, Zertaz konturatuko dira atentzioak eta intentzioak eragiten duela gure bizitzan. Zerbait atentzio guztiarekin, arreta guztiarekin, maitasun guztiarekin hazten badugu eta zaintzen badugu, indartsu eta oso ongi hasiko da. Abandonatuta balin badugu, potxe egingo du. Beraz, gure desioak hazteko eta errealitate bihurtzeko atentzio ematea, denbora eskaintzea eta maitasuna ematea ezinbestekoa da lortzeko. Fijatu zaite egunero nora doan zure arreta, zure atentzia, zure intentzioa. Burua dispertsatzen da, despistatzen zea, kezkatan dago, zuzendu itzazu zure desioan lortzera, zure interesetara. Harritu egingo zara, zein azkar bete daiteken zuk nahi duzuna. Edo pistak zein azkar etortzen diran, zu nahi duzuna benetan pasatzeko. Beraz, praktikatu superbotere hau. Esperimentu egin ezazu dilistena, kontatu ezadazu mesedez hemen bian,
ze pasadan arreta horrekin, eta zure desietara bideratzen dezunean ere, intentzioa, arreta eta maitasuna, nola bilakatzen diren lehenago nahiak. Elkarbanatu iezadazuen mesedez oso gustora irakurriko ditut. Eta beti, aurrera supertxikiak. Let the children speak.